Guztioi. Ongi etorri danak gaurko bozemaile agerraldi honetara. Gobernu Kontseiluan hartutako erabakien berri emango dizuet. 4 erabaki nagusi izan dira gaurkoan hartu ditugunak. Laburbiltzearren, lehenengoak zerikusia du euskararekin, bigarrenak lehen sektorearekin, hirugarrenak buruko gaixotasun larriak dituzten pertsonentzako sortu ditugun plaza berriekin, eta laugarrenak adimen artifizialarekin. Denak dira estrategikoak Gipuzkoako Foru Aldundiarentzat eta denek dute garrantzia. Lehenengo gaiari helduz, dakizunez gaur euskararen eguna da eta horren inguruan 2 erabaki nagusi hartu ditugu gaurkoan. Lehenengoak zerikusia du gaurko egunez onartu dugun erakundea adierazpenarekin. Hor bai gure erakundeak, baita Araba, Bizkaiko Foru Aldundiek, baita Eusko Jaurlaritzak, UEMak eta barrek urterolez hartu dute erabakia, erakunde adierazpena onartu dute eta gu gaur atxikimendua eskaini diogu noski. Zein da hor azpimarratu nahi dugun gauza nagusia? Alde batetik euskaraldiarekiko berriro ere atxikimendua, arrakasta handia izan zuen horrek erabilerari dagokionez eta erakunde guztiek pentsatu dute horri ere bidea emango zaiola eta datorren urtean euskaraldi berri bat izango dugu, hori jasotzen da erakunde adierazpenean eta beraz horri garrantzia handia ematen diogu. Eta gero, horrez aparte ere, horrez gain, erabilera sustatu nahi dugu. Ezagutza maila ari da areagotzen, gero eta handiagoa da, baina erabilera tamalez ez. Eta horretan, nahi dugu indar gune berezi bat egin nahi dugu, edo indar berezi bat egin nahi dugu ekonomia esparruan, lanean eta kontsumoan. Horiek dira, 3 alor nagusiak horietan nahi dugu, ahalegin berezi bat egin euskararen erabilera sustatzeko. Erakundea adierazpena beraz, eta bestetik ere euskara ikasteko doakotasunari dagokionez, ekarpen berezi bat eta garrantzitsu bat egiten du Gipuzkoako Foru Aldundiak lehenengo aldiz bere historian. Dakizuenez, doakotasuna bultzatu beharreko kontu bada euskarari dagokionez, hor kanpoko erakunde guztik aipatzen dute, hor maila bat dagoela bermatu beharrekoa guztien ezagutzarako, alegia bermatu behartzaiela bertan bizi diren guztiei euskararen ezagutza bat, gure lurraldean euskera beste batzuetan bertako hizkuntza izango da, eta hor guk ahalegin bat egiten dugu. Orain arte euskaltegiek jasotzen duten diru laguntza dator Eusko Jaurlaritzatik eta baita udaletatik, eta Gipuzkoako Foru Aldundiak ekarpen bat egingo du, aberen bitartez lehenengo aldiz, berriro diot, 42.457 eurokoa. Ekarpen horrekin zer lortu nahi dugu? Doakotasuna bultzatzea, ezagutza hori bultzatzea gure lurraldean. Eta zergatik da importantea? Hain zuzen ere guretzako estrategikoa dalako. Aipatzen dugunean, hainbatetan, desberdinkeriari gabeko lurraldea bat nahi dugula, horrek ere esan nahi du hizkuntzaren ikuspegitik ahalegin bat egin behar daukagula. Alegia, gero eta jende gehiagok euskara ezagutu, bertako hizkuntza ezagutu, orduan eta desberdinkeria gutxiago egongo da, ezagutza maila areatu egingo da, eta gizarteratzeko tresna oso garrantzitsua da bertara etortzen diren guztientzat. Beraz, zentzu horretan guretzako importantea denez, lehenengo aldiz ekarpen hori egingo dugu. Por lo tanto, importante, por primera vez vamos a conceder una ayuda a AVE de 42.457 euros para ayudar en el conocimiento del euskera, una colaboración que vamos a hacer para que se conozca el idioma cada vez más y porque es una herramienta de cohesión social imprescindible para que sea un territorio con el mayor número de desigualdad o con la menor desigualdad también en cuanto al conocimiento del euskera. Nioen bezala guretzako funtsezkoa da eta zentzu horretan lehenengo aldiz ekarpen hori egiten dugu. Euskera zan lehenengo gaia, bigarren gaiak zerikusia du lehen sektorearekin, lehen sektorea guretzako ere ezinbestekoa da. Diru laguntzak onartzen ditugu urtero eta aurten ere besteetan egin izan dugun bezala aurreratu egiten ditugu diru laguntzak. Diru laguntzak 2 esparrutara zuzentzen dira, alde batetik ustiategietan inbertsioak egiteko diru laguntzak bideratuko ditugu, 2,6 milioi eurokoak, joan den urtean baino 45.000 euro gehiago, eta nekazari gazteei zuzendutako diru laguntzak ere enpresak sortzeko. Horri 900.000 euroko diru laguntza bideratzen zaio, joan den urtean baino 50.000 euro gehiago ere. 45.000 euro barkatu bakoitzeko, diru lerro bakoitzeko, eta guztira 50.000 euro izango lirateke. Gure konpromisoa da lehen sektorearekiko,
besteak beste gizarte kohesioa ere lortzen duelako, ekonomian izugarrizko ekarpena egiten diolako lehen sektoreak, eta beharrezkoa degulako gure lurraldean. Gure bertako produktua kontsumitu nahi balin baditugu eta bertako ekoizpena ere sustatu nahi balin badugu ezinbestekoa daukagu. Beraz, alde batetik inbertsioak sustatu, ekonomia hobetzeko, ustiapenak ere hobetzeko higieniari dagokionez, egin behar diran inbertsioi dagokienez, eta bestetik ere gazteen artean ere enpresak lehen sektorearekin zerikusia dutenak bultzatzeko. Por lo tanto, importante el compromiso de la Diputación Foral de Guipúzcoa con el primer sector, convocatoria de ayudas para inversiones en este ámbito y también para la creación de nuevas empresas por parte de los jóvenes en el ámbito del primer sector. 2,6 millones de ayudas para ayudas a las inversiones en las explotaciones agrarias y ayudas de 900.000 euros para la creación de nuevas empresas por parte de jóvenes de nuestro territorio. Horrez gain aipatu nahi dut ere, aurreko astean gure lurra kongresua burutu zen, gure erakundeak sustatu zuen, eta oso valorazio positiboa egiten dugu, 500 lagunek hartu zuten parte, eta guretzako oso ona izan zen bertan jende asko parte hartu zuelako, eta batipat gaztek. Beraz, badago interesa, eta guk ere erakunde bezala badaukago interesa horrelakoak sustatzeko, eta gure konpromisoa adierazten dugu, eta honekin horrelako ekitaldiekin ere bai, eta horrelako egitasmoekin gure konpromisoa adierazten dugu. Eta landu noski. Hirugarren gaia, burua nahaste larria dutenen pertsonentzat zuzendutako plaza berriak jarriko ditugu abian 2020 urtean erdialdera. Gaur egun 112 plaza dauzkagu egoitzetan eta 104 plaza etxebizitzetan. Etxebizitzetan beraien autonomia garatzen joateko eta autonomia hori garatzeko eta gehitzeko beraiek eta alduntzeko horretan ere laguntza daukate. Alegia autonomia garatzeko aukera ematen zaie etxebizitza hauetan, baina beti daukate formatzaile, hezitzaile, laguntzaile bat ibilbide hori egiten joateko. Eta hori da zuzen ere indartu nahi duguna. Alegia etxebizitzetan plaza gehiago sortuko dugu, 15 plaza sortuko ditugu guztira, 3 etxebizitzetan, horietatik 2 Zarautzen irekiko dira eta 1 Donostian. Zer lortu nahi dugu honekin? Pertsona hauek egunean zehar, eguneko zentroan egoten dira, edo bestela enpresetan ere, beraien ibilbidea egiteko, gizarteratzeko, lanaren bitartez, hor badaukate noski akonpainamendu bat, baina gero etxebizitzara bueltatzen direnean, hor ahalduntze prozesu bat eukitzen dute, eta akonpainamendu bat eukitzen dute. Bezinbestekoa da bairaientzako, eta gaina tresna honekin leheno aipatzen izuen bezala, kohesio soziala ere lortzeko ezinbesteko tresna bada, eta apostu horri eusten dio Gipuzkoako Foru Aldundiak. Beraz, 3 nuevas viviendas para personas con problemas mentales graves, 2 de ellas en Zarautz, 1 en Donostia, en viviendas adaptadas, en viviendas con profesionales que van a hacer un acompañamiento en todo lo necesario para su autonomía personal y, por lo tanto, el apoyo y la apuesta de la Diputación Foral de Guipúzcoa para la cohesión social de estas personas que necesitan un itinerario personalizado y también el apoyo de la institución. Laugarren gaiak adimen artifizialarekin du zerikusia. Hau nahiko berezia egiten zait, eta gaina honek zerikusia du zuzenean ere departamentuarekin, gobernantza departamentuarekin, hain zuzen ere gure departamentuak burutuko duelako alorrau edo landuko duelako alorrau legealdi honetan, hain zuzen ere inteligentzia artifiziala datuei txispak ateratzea, azkenean erakunde batek datu asko dauzka eta horiei txispak atera behar dizkiogu. Politika publikoak diseinatzeko garaian ere asmatzeko, etorkizunean ze lurralde eduki dezakegun eta hainbat datu kontuan hartuta, eta lehenengo pausua ematen dugu, EHUk gradu berri bat sortu du edo sortuko du 2020-2021 urteetarako eta gradu horretarako inbertsio batzuk egin behar dituzte eta inbertsioetan lagundu egingo dugu. Gure diru laguntza 182.000 eurokoa izango da, inbertsio horiek finantzatzeko, eta beraz gure apostua sendoa da etorkizunari begira, sendoa da baita ere alor honi begira etorkizuneko proiektu bat delako. Donostiako informatika fakultatean burutuko da gradu hori eta guk gradu hori lagundu nahi dugu, behar degulako gure lurraldean jende bat horretan trebatua eta horretan ezagutza duena. Beraz gure apostua horretara bideratuko da.
Inteligencia artificial es uno de los proyectos estratégicos de la Diputación Foral de Guipúzcoa, un sector de futuro. La Universidad de Informática de la Facultad de Informática de Donostia va a poner en marcha un grado para el 2020-2021 y desde la Diputación Foral de Guipúzcoa queremos ayudar en la inversión que tienen que realizar para llevarlo adelante, una inversión de más de 182.000 euros que vamos a apoyar nosotros desde la Diputación Foral de Guipúzcoa, porque tenemos que generar conocimiento y generar personas que precisamente sepan, que tengan conocimiento en este ámbito que para nosotros es estratégico y en el que vamos a trabajar en esta legislatura también. Hortik aurrera, galderarik izango bazenute, erantzuteko prest bai honi dagokionez, gai hauei dagokionez eta baita gainontzeko gai dagokionez ere. Nahi duzuenean beraz, galderaren bat? Ez? Honekin bukatuko genuke. Eskerrik asko guztioi eta egun ona izan.